industria sistema baten motor batek funtzionatzen duen temperaturare sensore bat daukagu. Ezaugarriak, pinpan, hauxe, gu behar duguna ze abiadura duen sensore horrek, gehienez erzio bat. Gehienezko maiztasuna, sensore hori aldatu behar da, gehienez erzio bateko aldaketakin. Hori baina azkarrago ez da aldatu behar. Egon daiteke motelago, baina sensorearen frekuentzia maksimoa Fmax S edo nola jarri nion erzio bat. Vale. Motorraren kabletan jasoteko interferentzia bat daukagu, kutsadura bat 200 hertziokoa. Bueno, hemen daukagu. Kutsadura daukagu. Beraz, jasotzen deguna da sensoraren tensio hori, gehi 0,2 BPFP interferentzia bat. LT Spacen hasieran egin dugun bezala. Eta bien astuta daude. Ezin dugu manatu. Ia zer esaten diguten. Diseinatzatu zerbait baliogabetzeko. Gutxienez, hau 10 aldiz. Osa, galdera berdinak egiteko beste modu bat. Diseinatu filtro bat, hau gutxienez baliogabetzeko 10 aldiz. Ba, ikusi dezagun, nia posibiletan. Eta beste filtro bat 100 aldiz. Ai, joder. Hasi gaitezen hau ulertzen. Hemen, ariketa hauetan bakizu zer egin beharko duzuen lehen da bizi? Hauxe, jarri abiaduraren ardatza. Zuek jartzazue hau hemen, eta sartu datuak hemen. Eta gero filtroa ere hemen sartu behar dugu grafikokita. Vale? Sartu gauzak hemen. Zeren filtroa izan behar da. Irabazpenaren forma horiek hemen gaitu behar sartzen. Vale? Sartzazue. Zer daukagu? FS hemen erzio bat. Eta kutsadura 200. Hemen. 200 erziotan. Orduan, bale. Ez dakigu zenbat balio gabetu behar dugun, baina diseinatu dezagun dakigun filtro bat. Egin dezagun lehen ordenako RC filtro bat. Aktibo izan gabe. Bale. Seinalearen frekuentzia hau baldin bada esan genuen, irizpide bezala diseinatzea filtroaren ebakidura frekuentzia 10 aldiz FS. Berdin, 10 hertzio. Hori bai, zeren 10 hertziotan jartzen baldin badegu ebakidura frekuentzia, seinale hori pasatu da aldaketari gabe. LT Spacen ikusi duzuen bezala, beste kasu horretan. Orduen erantzuna izan behar da, horrelaxe. Hemendik hasi behar da, erortzen, 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko, edo hasi behar da erortzen, FC, ez daki F. Bale, filtro hau egiten bat dugu, 200 hertziotan izan behar dugu irabazpen bat. 200 hertziotan izan behar da irabazpena bat, FC esan dugu 10, eta orain 200. Eta hau zenbat ateratzen zen? 0,0, markatu, 0,0, inberdut, 10 zati 200. Bost. Diseinatzen baldin badegu filtro bat ikasi dugun bezala, egoera honetan, interferentzia honi, balio gabatu behar dugu, bider 0,05. Bale, ariketan eskatzen digute diseinatu filtro bat, gutxienez 10 aldiz balio gabetzeko. Osa, eskatu digute, gutxienez 0,1 balio gabetzea. Eta gu filtro honekin balio gabetzen dugu gehiago. Listo. Egin dugu lehen atal hau. Lehen atal hori erantzuteko nahikoa izango zen esatea. Diseinatu dugu lehen ordenako RC filtro bat, ebakidura frekuentzia honekin, eskatuko digute diseinatzea ere filtroa. Bale. BP RC esan dugu dela 10 hertzio. Hemen finkatzen badegu hau leheno bezala mikrofaradio batera. R nahikoa da 15,9 kilomio. Listo, diseinatuta. Eta buffer batekin. Baina esaten digute, behar dugu oraindik gehiago balio gabetzea. 0,00 bat. Bider 0,00 bat balio gabetzea berdegu
seinale hori. Eta filtro honekin hori daukagu. Behar dugu irabazpena txikiago izatea. Eta honekin ezin dugu lortu. Egin beharko genukena da, igual filtro hau onuntzak herri, frekuenzia bekidura txikiago izan, maldamen egoteko, baina ordene fasea aldatu behar digu, ez hori ez dugu egin. Hemen, bigarren atal hortan, erantzuna izan beharko zen. Orden altuagoko filtro bat behar dugu. Orduan probatu dezagun, bigarren ordenakoa. Bigarren ordenakoaren erantzuna izan behar da. Hemen 0 dezibelio. Hemen hasi behar da erortzen, beste malda handiago batekin, bere balioa dala bat bider FS zati F berbi, eta orduen 200 hertziotan, ikusi dezagun balio hautzen bada, G 200 hertziotan, da, bat GDC bat, ebakidura frekuentzia esan dugu 10, zati 200 berbi. Eta hori, pues, zenbaki txiki bat atena, berda? Ja, bai ez, 10, zati 200 berbi. 0,0025. 0,0025. Osa, bigarren ordenako filtro bat erabilita, 200 hertzioko seinale hori, ebakidura frekuentzia denean 10, balio gabetzen da bide hau. Eskati du egotea ariketan, hau baino gehiago balio gabetzea. Orduen betetzen ari geha. Ok.